Goia gozotegian 2 mus ezberdinetako kubano tarta bat egin dugu. Horregatik, beraien omenez nik ere mus bat egingo dut errezeta honetan. Nik ordea pistatxo musa egingo dut. Horrela, Kabi gimnasioan egiten duten pistatxo bonbari keinua egingo diogu. Gamarra ostalaritza eskolan egin dugun postre zoragarria ere izango dut gogoan. Izan ere, gure gaurko mus gozo honek ere esnea eta eztia izango ditu, beraien sorkuntzarekin bat eginez. Velvet Bakerin beraien postre izarra egiten erakutsi digute, Red Velveta. Ederra zegoenez, prestatu dugun musari Red Velvet bizkotxoa gehituko diogu. Eta amaitzeko, gustazot gozotegiko limoi hori distiratsu horiek gogora ekartzeko horia jarriko diogu gure postrari. Bainu hori glukosa, esne kondentsatu, txokolate zuri eta koloratzaile horiarekin egingo dut. Horrela, distira honekin emango diogu amaiera gaurko egun eta gozo borobil honi. Badakizue, dagoenean, bonbon.